Papera eta kartoia botatzen den tokia. Papera koloretakoa. Kaja bat. Zapatana? Ezin dire bota plastikoak, botellak ezare. Letxugare ezin da bota. Pañalak ez. Ezin da bota makina bat. Gero ere karton gogorro ipatzen direna kaja batean bezala mandarinak eta gauzoiek. Paketia kartona. Lauki zuzena da. Urdina da. Eta kasezu saik. Periodikoa, kartoizko kaja bat, eta paper batzuk. Nik imaginatu jut marrazki. Marrazki asko. Itxezkitenak gustatu eta botatxuztenak basurira. Papera, gero... Ez dut entendimu hauek. A ver, Mikel, zer izango da pues? Mikel, a ver. Zer da marrona? Axulen zer sartzen da? Kartoia? Pues hoi. Liburu bat. Da periodiko bat. Bueno, soinu asko zeban niben bueltatzekin etxera ikusi nuen bat nire etxe ondoko zakarrontzetan eta joe, izugarrizko soinua. Bueno, biskota berez naiz oroitzen izan zen espaldi. Papera. Eta kartona. Da ona. Perfecto. Alzinon egin bere portada. Eta gero, ematen du gehiago periodiko. Eta txan. Birziklatu. Birziklatu. Birziklatu.